partidari eusten badio aurrean da gizon orduan. Baina azte gantxo eskeni digun goñi digarrenak, ederra. Atzera bai. Atzo, otxo atera dio, Eskuro, bai. Eskuan ere ikaragarrizko otxo atera du, ederra izan da oso. Txokoa Mikelek, eraman ditinek, azte pilotak eraman dituen. Eta gero Mikelek, oso, oso. Zabalean utzi, horrelakoak askotan egin nahi izaten ditu, baina ez ez dio. Asko, urtetzen, egin dotore. Barriola entzat aukera, atzera Abelek. Matea, pasatzea jundek. Uti. Eta Abelen pelotak adatik aile, a ber, antxe. Mira. Mikel Goñik egin duen lehen da bizikoa. Zora garria. Ederra, baina gehiago ikera garria. Zora garria. Titinek eraman hori ere, txokoan dejala eta azkenean bai, azkenean bai. Ogeita margaldu da ditu, horrenako beste bat egiterako. Bado, ahora no estará. Es que el gancho picaña ahora en ahora la harina parrak. Titiña kipusi ere estu egin. Pilota hori az indarra mandion. Ikera garri indarra man bakarrik ez. Ikera garrizko indarra zein baino gurutzatu da lasindik. Mikel Goñi dagoaren kuadrotik pilota txokora. Paso Titiñek berriro txokoan utzi du, ederki engainatu du. Aurrelari arria xarra. Oinen ez eta aukera. Ezker, zetan anazazte pilotaka da, gainetik. Pasadu Jose Mari Zeseaga. Mikel Goñi. Paso Titiñek. Biak ere aurreko kuadruetan lehia bizian, txokoan utzi. Eta hori da hori eman dion amaiera azken tanto honi. Eta ez dakit bai jokaldi horretan Titiñek ez ote duen. Eskuin txorkatilean min hartu. Erasora berriro Mikel Goñi ez zin tanto amaituz. Haze pelota. Eta erakutsi duten gorriek azkenean tantoa Mikel Goñi dentzat. Emozioz beteriko tanto azpairik gabe eta jendea hor txikusten duzu ez zutik. Gozatzen ez egarritzekoa, tanto ikusgarri ikusten egin txikuta. Bi aurrelarik ikustizun eman ez. Eta inondo, ez defensan bakarrik baita erasuan ere Mikel Goñi. Iota zaila jaso eta gero amaitu. Txokoa Mikelek. Ireki Titiñek erki moztutakoa, erra, eman egin baitio. Pasa intziok. Sakea da, sake ikaragarria eta nola jaso duen Bernak. Mikel Goñik oso atzera eta hori buru gainetik pasatuko zaie. Horre xerita duen pilota zale, gehienak mutiko den eskatikoak. Txoko handeja da zora garria. Haze tantoa jokatu duen Mikelek. Ederra ezkerka da, Titiñek jaso nola bait. Bote okerra egin dio Mikeli, jaso Titiñek. Ederra, zora garria. Eskura etorri zaio, ikusi du Titiñ bere lekutik kanpora zegoela. Eta zeinen ederki bukatu duen. Aurreko ezkerka da, bai, Mikel izaldeko. Baita, baita. Beste bat. Hanketara baina jaso Titiñek. Hau zora garria. Ikustekoa. Ikustekoa. Horma biak osondo. Osondo. Emeretzi eta amar. Txokoan luze utzi du Mikel Goñik eraman Titiñek. Eta guai frontisek launduta da haze pelota eraman duna. Raigatzea. Zer bi pelotak amenizkin hau ez.
Bikainola Mikel Goñi aurrean. Oaingo tantoa emanez, tanto ona izan de gaurgo pelotak frontisen humedadek launduta ikeragarri izan de zortzi kuadron jo behar izan de boleaz raik. Sotamano, zaz eskorka da, zazpitik aire zeraman. Imazek orain zabalera. Haso titinek txokora. Eta tanto, tanto benetan berra Bikaina. Eta jende azkutik armaiutan. Erotzen, tanto ikera garri izan dute. Eh? Iparetak, iritxe eginda Mikel Goñi, azze pelota eraman duen titine. Azze defentsa, eta hau ezin, ezin eraman azken pilota hau. Amazazpik amar, orain ere protagonista Mikel Goñi. Azze tanto izan da nahue, ze velozia egin duen, ze velozia eman duen pelotai. Orain ezker gantxoa, eraman titine. Partidua gauko hau horonazko aurrelariarena Mikel Goñiren zat orain zabalera iritxe egin datitin txokora eta tanto Bikain amaitu du gauko partidua Mikel Goñik txalo zaparra da izugarria horonazko aurrelariaren zat eta merezitakoa Bikain amaitu da gauko honetan Mikel Goñi hasieratik partido amaitu arte. Mikel Goñiren sakea. Ikine gole azerantzun. Azter pinintza jodero. Erra. Erra. Titin, ireki berriz ere, Mikelek jaso airez. Titinek zabalera berriz, txokoan utzi Mikelek, atzera Titinek. Hau da tantoa. Zabalean erra! Ikera garri izan da. Ikara garria izan da. Zora garria. Zora garria. Erra! Jokua, txokoan oso bizia, indartsua, txaparen gain gainean. Erra, hori utzen duen eramaterik berbertan egonezik. Beste aukera bat. Berriz ere zabalera jaso titinek. Orain ezkerrez ormadikoa zertzen hau. Ikera garri izan betantzen. Zertzen hau. Txoko handeja da ederra jaso titinek. Zabalean orain erra uen Mikel. Erra uen hori. Eta jendearen txaloza parra da. Hogeita bat eta amazazki. Mikelek moztu, ez da hogeizki. Txokoan ederki, ederki! Zeinen ongi engainatu duen orain Augusto, iru eta amabi. Aso titinek, erra. Hori ez, hau zora garria izan da. Aurrekoa bezain indartsua, baina hobeto gurutzatua. Goñik atera du, jaso raik. Ikustekoa izan da. Ikustekoa. Titine garroegi utzi du txokoan. Txapagainekoa Mikelek. Txokoan deja da eta tantoa. Azkenean berak egin du gainera tantoa. Oso ondo, haze tantoa jokatu dena guain, Ia Mikel. Bien tartera moztu, jaso titinek. Ederra, ederra. Mundia la Mikel, hace tanto ahí que sube. Para que Iker agarría, jaso la sala. Mostu Bikain, erra. Erra tanto, erra. Esta charra. Baina jaso bernak ederra. Tanto zoragarria izan da hau ere. Zoragarria. Eraman titinek, Goñi. Zoragarria. Haze tanto induna. Erasoan ikaragarrizko erakostaldia egiten ari da. Txoko handeja da. Lehen bizikoan eraman du titinek, ala dio bintzate paileak, hori ez.
Ogeina. Goñi bigarrenak. 17 eta 20 eta oraindik ez da partidua bukatu. Titinek boleaz jaso. Txokoan beste dejada bat zoragarria. Ezker zehar bikaina jaso Titinek. Txapagaineko ederra eta tanto. Ederra, ederra. Pase tanto inuna. Jendea zutituta duela. Atera du Mikel Goñik azken sakea. Hau ezin izan du hartu. Titinek, Bernak jaso. Ormariko ikuskarria eta tanto. Nola bukatu partidua, Jose. Harrigarri izan du.